Gaurkoan lehen aipatu den bezala Edurneko dugu hemen, Udako Euskal Unibertsitatearen Nafarroako arduraduna. Ongi etorri Edurne. Kaixo, ongi etorri. Zer moduz? Ondo? Ondo, bai, oso ondo. Gainera, iraia, kurtsoa berri oso honekien hasi da, ez? Bai, atzo agerraldi bat burutu genuen, Nafarroako gobernuarekin batera, pixkat aditzera emateko sinatu berri dugun elkarlan bat, bai. Eta bai, horrela kurso hasiera horrela matea oso pozgarria da. Gainera, Nafarroako gobernuarekin azkeneko 17 urteetan ez dugu horrelako elkarlanik izan, ez diru laguntzarik, orduan hori berreskuratzea, babes hori eta konfidantza hori eta elkarlan hori, guretzako oso pozgarria izan da. Eta zer suposatzen du zuentzat hori antolakuntzan edo egunerokotasunean, lanean? Babes horrek antolakuntzan noski gutxi gobera guk funtzionamendua berdina eraman izan dugu. Azkeneko daramazkigu 40 urte Iruñean lanean, udako ikastaroekin aurrena, eta gerora udazken eta udaberriko eskaintza propioarekin. Baina, instituzioen babesa bat izateak beste referentzia bat bilakatzen zaitu, eta beti ere diru laguntza batek egiten duena da ikaslearen poltsikoari on egiten dio, ikastaro batzuk doakoak direlako, eta hori beti eskertu egiten da. Eta gero matrikulazioetan eta ikusten da, ez? Gorakada bat egondu dela, errazagoa zaiolako ikasle bati doako ikastaro bat egitea ordaindutakoa baino, bai. Ikastaro asko eskaintzen dira aurten? Udazken honetan, Nafarroako Hezkuntza Departamentuarekin elkarlanean 7 ikastaro eskainiko ditugu eta 2 eskaintza propioan edo UEUk antolatuta. Beraz, udazken beroa, oparoa, eta egia esan da, izen emati ugari jasotzen ari gara, interes handiko ikastaroak, beraz, ezin konten nago gaude, ez? Oso berri honak, matrikulazio honak. Eta ikastaro moteen inguruan, ze eskaintzen da? Nafarroako gobernuaren elkarlanean eskaintzen ari garen ikastaro hauek hezkuntzarekin edo hezkuntza gradua ikasten ari diren edo langileendako ikastaroak dira, bideratuak daude hortara, bai. Demanda hor dagoelako, euskarazko kalitate honeko ikastaroak eskatzen dabiltzalako, bai profesionalak eta bai ikasleak, ez dagoelako. Unibertsitatean ere menupen badago magisteritza bat, baina ikastaro asko, tailer asko, jakintza arlo asko, ez daude euskaraz ikasteko, ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, ez? Orduan, hori detektatuta, eskaintza hori UEUk ematen du, ez? Eta, hori, gehienak hezkuntza arloko gaiak izaten dira. Eta urte osoko ikastaroak dira, edo? Ikastaroak izaten dira oso zehatzak, espezifikoak eta motzak izaten dira. Asko jota 20 ordutako ikastaroak izaten dira, bizpahiru hilabetetan edo bukatzeko direnak. 20 ordu inditzakezu 4, 5 edo 6 saioetan, barna. Formatuaren arabera, egunen arabera, baina horrek funtzionatzen du motxak eta oso zehatzak, ez? Hori, lehen esan duzu parte hartze handia ematen dela, baina oraindik, ez dakit itxaron zerrendak dauden edo apuntatzeko aukerarik oraindik dagoen? Bai. 7 ikastaro horietatik 3 jada bete egin dira, baina guk beti animatzen dugu ikastaro hasi baino egun batzuk lehenagora arte zabalik mantentzen ditugu zerrenda horiek. Ikusten baldin badugu parte hartze altua dagoela edo demanda handia dagoela, aukera hori izateko agian udaberrian berriro eskaintzeko, eta orduan jende horri abisatu egiten zaio, begira, orain ezin duzu, baina udaberrian aukera izan dezakezu ikastaro hau egiteko, edo ikastaroak hasi, baina astebete lehenago arte edo matrikula zabalik, matrikula egiteko zabalik mantentzen dugu. Eta noiz hasiko dira ikastaroak? Astelehenean lehena,
Aztazkenean jada beste bi, bai, datorren astean martxan jartzen dugu ikasturtea, bai. Eta hori, lehen aipatu duzen bezala indar handiarekin, ez? Indar handiarekin, sentitzen gara oso babestuak, gainera atzoko agerraldian ez dugu lehen aipatu ez, baina udazkeneko ez gain, bai, urtero, orain dela 40 urtez bezala, udakoetan udan hemen egoten gara, Iruñan eskaintzen dugu ikastaro sorta bat, gainera modalitate desberdinetakoak, gai desberdinetakoak, 40 urte hemen gaudela, esan bezala, eta orain dela 2 urte egin genuen apostu sendo bat, batetik datak eta aldatzeko, lehen egoten ginelako uztailean, eta, bueno, detektatu genuen gero eta nafar gutxiago etortzen zirela gure gana, eta erabaki genuen datak aurreratzea, San Ferminak baino lehenago egitea udako ikastaro horiek, eta, bueno, emaitza oso positiboa jaso genituen. Eta bigarren apustua izan zen ikastaro horien egoitza edo zentrora ekartzea, ez? Zentroak beti ematen duelako, beste zerbitzuetarako eta beste egoitza proposago bat bilatzeko jendearen dako komodoago den beste lekuren bat referentzia sortzeko ere, apustua izan zen zentrora etortzea. Eta ondora 2 urtetik hona, ibili da pixka bat leku egoki hori bilatzen, ez? Bueno, gauza da, ia da, Nafar gobernuak diruz laguntzeaz gain, babes hori zehatzeko, ziurtatzeko gehiago, leku bat egokitu digula, Ezpeleta jauregian hain zuzen ere, guretzako hori da ere, bombazo bat. Ez dugu inoiz horrelako babesek izan, orduan oso konten gaude. Eta, bueno, nolako da zuentzat guzti honetan lan egitea? Prestatzea, ze nolako prozesua da? Bai, bueno, guk Nafarroan badugu irakasle eta bazkide sare bat, adituak direnak, gaietan, alor desberdinetan adituak direnak. Nafarro gobernuarekin, hezkuntza departamentuarekin elkarlanean ditugun ikastaro hauek, hildoak beraiek ematen dizkigute, beraiek detektatzen dituzten non dauden behar horiek, ez? Formaziorako behar horiek, eta hildo horiek jakinda gu jartzen gara lanean, ez? Proposamen batzuk egiten ditugu eta adosten ditugu horrela. Beti ere daukagun irakasle eta aditu sare horren zearekin, aholkuarekin, aholkuaritzarekin. Eta hori da pixka bat prozedura, ez? Lehenengo hildoak ematen dizkigute, gero lantalde akademikoarekin eta babesa dugun bazkide eta aditu guzti horiekin diseinatzen ditugu ikastaroak eta aurrera. Bueno, ikasleen inguruan interesa dutenek nola puntatu daitezke? Bai, ikasle edozein profesional, edozein guraso, edozein pertsona, bai, egia da, hezkuntza departamentuarekin elkarlanean eskaintzen ditugun ikastaro hauetan lehentasuna ikasleek dutela, hezkuntza graduko ikasleek, hain zuzen ere, baina ateak irekiak daude, euskaraz formatu nahi duen hori, bai? Eta izena emateko webgunearen bitartez bideratzen dugu, ueu.eus da helbidea. ueu.eus, oso ondo. Bai, gero jarriko dugu gorazpian. Bai. Bueno, eskerrik asko Edurne. Bai, zuei. Bai, hurrengora arte. Bai, berdin, mila esker.